iragan apirilearen erdian armak espirituan, presente espirituan da zu bihotzean, hori da gozarik edarrenetako bat, moskitero batek, ez da? Esaten duen gauza bat, oso edarra. Bueno, aurrera goaz, beste txo bat kantatuko du, eta beste hori etxagun irurik, iruri harrikoa zelako, biarre bordazarrek egitako kantu bada, orain arteko guztiak herrikantak dira, herrikanta zaharrak, eta gainera ez dakigu norden egilea, herriak berak, denboraren joanean edartu ditu, ondu ditu, beretu ditu, eta hau da, etxagun irurik pastoral batean, ximena deitzen da pastoralean. Hemen Euskaltzen dian badaukazue, hemen da testua hemen dago, eta oso polita da, irakurri nahi badozu. Eta etxagun irurik pastoralean, pastorala iraki eta kantu oso edarrak txertatu zituen, sartu zituen. Eta kantuetako hitzak eta doinuak berak ermatuak ditu, beraz, meritu ondia da. Eta hemen zer kantatzen da? Labur-labur Rodrigo hori du izenburua. Eta Rodrigo hori badakizu ezein da. Rodrigo hori da, nik umetanik ez duen bazada Espainia, Rodrigo Díaz de Vivar, el fin campeador, hori zuzendua da. Kantua bera entzungo dugu da oso zoragarria da. Eta esango dutula bitxitasun bat, pastoral hau 1979ko 79ko urrian, maiatzaren 13 eta 20an jokatu zen, eta urte berean, urrian hil zen etxagun iruri, agur ziberua eta kanten egilea. Orduan pastoral hau neurri batean testamentu bat, bere azken lana da, okerzpan hau. Eta beste gabe, nik uste dut oso polita da, eta entzun nindu dago. Bai, etako beti hunkigarri da kantu hau emaitia, kantatzia, zeren eta urte bat lehen edo hilabete zumait pastorala beno lehenago etxagun irurikin, berarekin ikasi behitut kantua. Zera, berak grabatu behar zuen zinta bat pastoraleko kurek, pastoraleko abesbatzak ikasteko modukoa, berzen grabatu zinta bat. Eta zinta hortan, ni junintzan eta etxagunen etxera, eta etxagun aprobetsatu nahu, eraitko, bera, hik apala eginen ditadak. Nik melodia egiten diat eta niko apala eginen dut. Eta hor zinta bat grabatu dugu. Nik ez duen ez kantua ezagutzen, berarekin berritan kantatu zuen, hola, Jinkoak ezaririk familia, hori berarekin popo ikasi, eta akapela biek maitofoi txiki batetan grabatu ginuen. Horregatik genetako beti unkigarria da, hori. Eta gero taulen gainean Siberoko emaztek kantatu zuten. Geroztik ere kantu hau nula askotan kantatzen dudan, eta grabapen bat ere egin genuen 1900 eta 81 edo 80an, Imanol Larzabal kantariarekin eta Amaia Zubiria, Beñata Xeari, eta horiekin egin genuen dizka polit bat, bi etxaunen bai topet eta bai iruriren kantuekin. Eta zer eran nahi nuen hor, pixkak alduniz, mena geroztik bai, eta gero
pasaren urtean ere eskual telebistak egin du eskual kanturiko onena, eta horako saio bat izan da, eskual kanturiko onena, eta hola. Eta hor, trompatzen ez banaiz, lehena hegoa izan da, hegoak, txoria txori, izan zen, kantua, eta bigarrena epera. Eta hirugarrena lau telatu. Gero, hori, irakurri izan ditut, kritika zomait etxauni kantu untaz. Piskat arrasista zela kantua, hori, Rodrigori, kantatzeko dana. Nola bigarren berseta den, Euskaldun odola da denen leialena, Kastilako aldiz ororen eroena, hori. Izan dira kritikak izan dira. Bena, kritika egindianak gauza bat ahazten du. Zera, etxaun iruri kantu hori egin du pastorala batentako. Pastorala hortan badak ioi bat, bada historiko bat, eta nun behar den pixka bat kuduka egiteko behar da pixkat salsa bat. Eta hori ahatzia izan da. Kantu hau hartu behar da pastoral bateko kantu bat ezala. Eta ez goraipatzeko harroki euskaldunen gure odol ederrena. Voilà, bueno. Rodrigori, yeah. Jinkuak ezari familiaren du urre aizula ama bezain aita haur izako zunbait harien inguria hori da egiazko bizitze perfeita pena nahi gabiak behitirade artian hortan